Euskarritik, baina aldi berean, Espainiar naiz Frantziar karteletan edo urruna dauden errefuxiatu eta ieslariak bihotzean, munduan zar dauden gainerako preso politiko eta IESen idekin oroitu nahi izan dugu. Bere herriagatik diren monotenek, erantzun bertsoa jasoetute estatu edo imperioen eskutik, izan kurduak, palestinarrak, kolombiarrak, mapucheak, galiziarrak, nahiz euskaldunak. Errepresioaren estrategia zoritxarrez, borroka bezain zarra delako. Herri borrokalariek ondorio zantzerako batua izan dute. Emandako pausuen araberakoa baita tamalez eta gehienetan boterearen eta estatuen erantzuna. Honela beraz, euskaldunok ezagutu ditugun presoekiko errepresioa adierazide eta legedi desberdinak munduko beste hainbat herri edo kolektibok jasan du. Sakabanak eta politika esaterako hainbat preso politikoren aurkako estrategia da. Honen adibide da, Saharan edo preso palestinarrek sakabanaketaren zigor gehigarria pareatzen dutela gaur egun. Eta imperio beraren pean, ezin ahaztu Galiziako preso politikoak ere. Hauek ere zorritxarrez, euskal presoen modura, sakabanaketa politika itzaile eta zitalaren ondorioak jasan beharren dira. Palestinarren kasuan gainera, presondegia denak irraren daudenez gero, senitartekoek ezin dute bisitarik gauzatu, debekatu dutelako askok eta askok irralgo muga gainditzea. Gainera, bestalde lege antiterrorista bera, oraindik Txileko estatuak Pinotxeten garaitik ona mantendu duen legea hain zuzen, Maputxen aurka erabilia da. 6.000 preso kurduek berriz, Turkiako 3.713 legearen arabera terrorismoaren aitzakian, tortura sistematikoki aplikatzen zaie. Eta gainera, kalabozo eta kartzeletako tratu txarren ondorioz, bestetik, eta bukatzeko zerrenda soluzaderako, 204 preso palestinar indira, 1977tik ona. Hori bai, aurtengoan, haiek denak gogoan izanik ere, duela bi urte kolombiar presoen kolektiboa, eta iaz, Maputxeak bereziki gogoan izanik, oraingoan, gaur, Saharar preso politikoak gogoan hartu nahi zentugu. Gainera duela gutxi izan zuten demizikeko epaiketa eta lurralde okupatetako erresistentzia isilarazi asmoz kondena gogor eta bidegabeak jasen dituzte. Martxoan zehar, Euskal Herriarekiko eginiko 7. elkartasun astean aipatu bezala, ez dugulako izaterik askea igabe, jotake preso politiko guztiak kalean izan arte. Eta bukatu horretik, elkartasuna etxetik eraikitzen hasten delako, ezin dugu eta ez dugu aztu nahi egunotan espetxeatu dituzten gazte donostiarrak eta gaur bereziki gure besarkadarik beroenan aikari otagiri eta bere 7 joateko alabatxoari. Eta berarekin batera, besta burbero bat, Euskal Herriko internazionalistoen izenean, Imanol Bizenteri, Ekaitz Ezkerrari, Aitor Roleizolari, Adur Fernandezi, Oliar Lorenteri, Mikel Arretxeri, Egoi Alberderi eta Ekaitz Beiberoi. Euskal presoak Euskal Herrira. Munduko preso politikoak kalera. 11 herri borroka bakarra. Bueno, y aprovechando que hoy de la comunidad saharaui de Euskal Herria les queremos dar pues nuestra bienvenida más sentida y más sincera a esta encartelada y le voy a dar la palabra porque brevemente está con nosotros la compañera saharaui Fatimetu que bueno, nos va a contar en dos palabras un poco la situación que viene allí en relación con los presos políticos saharauis. Hola, buenas tardes. Bueno, que le doy la gracia por la solidaridad con el presos políticos saharauis. Quiero decirles a vosotros también que nosotros compartimos con vuestros presos políticos y la realidad sentimos el mismo dolor por nuestros políticos saharauis porque quizás que la gente lo que se enteró es de los 22 presos políticos de Demizik, pero la realidad que hay miles y miles presos políticos saharauis e incluso los saharauis mismos están presos cada uno en su casa. Yo lo que quería decir, agradeceros esta manifestación y esta concentración sobre los presos políticos saharauis y eso es muy grande para nosotros. Emil Esker y gracias. Preso politikoen eskubideen aldeko aldarria jendarteratuko duen mobilizazio deszentralizatua. Espetxe politikaren arpegirik luderena ikusi dugu azken asteetan.
Ondorio, latz eta atzera ezinak pairatuz eta etengabe tragediarekin harremanetan. Horren erakusle dira Xavier López Peña eta Ángel Figueroaren heriotzak. Bigarren Ibarra edo Javi Martínez Izagirreren gertukoek izandako istripuak edo Puerto Sevilla edo Mureten emandako eraso fisikoa. Garaia da giza eskubideak era nabarmenean urratzen dituzten salbuespeneko neurriekin amaitzea. Euskal jendarteko zati handi baten sufrimendua eta antsitateaz luzatzeaz gain, konponbidea eta bakea definitiboki lortzeko bidean traba besterik ez dute egiten. Maiatzaren 18an infekzio une eta aurrera urratsak suposatu behar du. Bilbo eta Baionako mobilizazio historikoetako adostasun sozial erraldoia Euskal Herriko plaza guztietara eramateko aukera bikaina. Une zailak bizi ditugu, bai politikoki, bai sozialki, eta jakitun gara egoera honen ondorioak egunerokotasunaren baitan pairatzen duten milaka pertsona daudela. Era berean, euskal jendartearen baitan oso horretuta daudela espetxe politikaren aldaketa gatazkaren ondorioei soluzio ordenatu eta definitibo bat emateko beharra eta konponbide eta bake agertokia erdiesteko nahia. Herritarren protagonismoa, mobilizazioa eta dinamika eraginkor eta inklusiboetan asmatzea ezinbesteko izango da preso eta ieslarien eskubideak errespetatuak izan daitezen. Eta Espainia eta Frantziako gobernuek mantentzen duten jarrera bortxatzailean eta negatiboarekin amaitzeko. Bakoitzak bere esparrutik dituen aukeren arabera eta egokien baloratzen duen ekarpenak eginez, bultzada eta ekimen guztiak aberasgarriak dira. Borondateen metaketa ezinbestekoa da. Horregatik, gonbidapen zabala egiten dugu Euskal Herriko txoko herri auzo eta hirietako pertsona, eragile, talde, ordezkari eta instituzioekin batera lan egiteko. Plazak bete nahi ditugu maiatzaren 18an. Modu irekian, argian, koloretsuan, irmoan eta masiboan. Aldaketaren nahia eta beharra irudikatu nahi dugu. Onerako den aldaketa, giza eskubideak, konponbidea eta bakearen aldaketa.